uste gaurko inaugurazio honek, ez? Dagoeneko ja topean martxan dagoen ba, lantegi honek adierazten duela aurrera goatzela. Eta kasu honetan, nire partetik behintzat, diputatu nagusi bezala, Foru Aldundien izenean, Ulma enpresa zoriontzeko eguna da. Eta arro egoteko motiboa gozuela azpimarratzeko eguna da. Eta nik esan genduke kontestu horretan, datu batzuk eman dizkigutela benetan azpimarragarriak. Eta arro egoteko modukoak. Bat adibidez, 2007-2008 onuntza, krisi latza herri honek eduki duenean, eta lurralde honek eduki duenean, ez bakarrik enpleguari eusteko gauza izan dela eta izan zaretela Ulmakoak, baizik 640 enplegu berri sortzeko almena izan duzuela. Justu gainantzeko aktibitate gehienetan, enpresetan, enplegua galtzen zegoenean, belaunaldi berriei sarbidea emateko almena eduki du Ulmak. Eta hori, nik uste dut, izan dela mirari txiki bat, bailara honetan, herri honetan gertatu dena, eta horrek eduki du langabezi datuetan inzidentzi zuzena. Eta pertsonak, ez, ba, arpegiak, ez, begiak dituzten pertsonengan, familiengan eragin zuzena. Horregatik da horren importantea Ulma egiten ari direna. Horregatik da horren importantea gure lurraldean industria. Eta horregatik da horren importantea eragile guztiak babesa ematea eta importantzia ematea industriari.